Zorionak, Agustin Sagasterien oroimenezko honen garai lasterketa nahiko arraro izan da, zirudien momentu batean lasterketa ez dela egingo, zorua oso zipresten zegoelako, baina azkenean egin da, 3 itzulirekin, eta bertan azken metroetan, metro batzuk ireki dituzu tropelean, eta justu izan baldin bada ere, ze bazirudien, ala Filip bat ite hartzinela, baina garaipena lortu duzu. Nola junda? Bai ez, bazuk esan entzun bezala, hasieratik karrea arraroa ez izan da. Abitu geha gasolinazion karreteran, gelditu gaituzte, neutralizada luzea, denbora asko ez, diskusio bat, egin ez, organizazio aldetik nahi zuten, txerrendulari askon jarrera ez ezkoa zan, baina ikusita eguraldin predikzioa eta nola zion da, baiek saiez bide bat bilatu ez, bide txarro, zikinoi saiesteko, eta karrera politia hau bitea inbeharra zeon da pozik. Azken metroetan eraosa jotzea bazenekien, esprinta baino hor tarte irekitzea garrantzitsua zela. Banekin lehenengo kurban lehenengo sartu hartzala, hoi indet, bida o muerte. Eta ondo eta zait, gaizka eta atxazeon, baina ondo eta hartzan gaur, ondo atea da, eta hoxe, 3 metro deola atea ditut, bigarrenak keiko, eta lehenengo irista lortut ez. Lehenengo irista, baina puntite izan zara memea bilakatzeko. Politia izan da. Zinez unkituta zinean? Egia esan, eukin un lesiotikan, zai izan da ez, jende asko batzen, eta garaipena Imanolentza da, beha bakize ba, eta hoxe. Kosta inda urte honi huelta ematea, baina aste honetan bikainari zara, sentsazio onak dituzularen seinale eta pedalkada bikaina harrapatu dezula. Nik uste hanka baino gehiago burua dela ez, ondo dago, hankak lagundu itaute, eta hoxe, pozik. Zorionak. Eskerrik asko.